Bueno, alde batetik gogoz hartzen dute ardura, azkenengo 2 urteetan kontseilu sektorean egon naizelako, eta azkenengo 2 urte hauek oso politak izan dira lanerako, baina oso zailak aldi berean, tartean 2019ko Ara Euskaraz antolatzea, eta martxoaren 9-an, orain dela urte terdi hasi zen pandemiaren kudeaketa tokatu zaigu tartean. Eta bestalde batetik erantzukizun handiz, badakite ikastolan lehendakaritzan egon diren pertsonako hain arte oso jende oso baliotsua izan diela, eta kriston lana, sekulako lana egin dutela ikastolaren hazkunderako eta jarraipenerako. Egia da, ni langile bezala parte hartzen duela kontseilu sektorean, 15 urte daramatzate lanean ikastolan, eta ni langileak ordezkatzen ditut, baina lehendakari bezala ikastolako komunitate osoa ordezkatzen dut. Azkenean nik uste dut baita ni ikastolako familia naizela, gurasoa naiz ikastolan baita, daramate 7 urte guraso bezala ikastolan, eta nik uste dute ikuspegia oso asko zabalagoa dela familia eta langilea izaten, eta gauza askotarako oso aberasgarria da hori. Ni lanpostuagatik baita familiekin kontaktu zuzenean nago egunero, eta nik uste dute asko aberazten duela ikastolaren ikuspegi zabalagoa izaterako orduan. Egia da pandemiak dana baldintzatzen duela, gure bizitzak baldintzatzen ditu egunero, eta ikasturtea baita ere. Ikasturtea oso berezia izan da, baina nik uste dut aipatu behar dela modu presentzialean hasi ginela ikasturtea, eta holan amaituko dugu. Ikasturtearen hasiera nahiko zaila izan zen, nik uste dute administrazioak presio guztia ikastetxeei pasatu zuela, eta azkenean sentitu ginen apur bat erabakiak oso berandu hartu zirela kurtsoa hasteko. Hasieran lehenengo 3 hilabetean esango nuke ikastolako langileen lanaldia 80% edo zen COVID egoera nola kudeatu eta egunerakotasun hori nola kudeatu. Hala ere, nik uste dute ikasturtea aurrera zijoan heinean, kudeaketa hori asko arindu da, eta nik uste dute gauzak askoz lasaiago mantendu direla, eta kudeaketa askoz arinago izan dela. Eta datozen ikasturteari begira, guk espero dugu osasun baldintzak askoz hobeagoak izatea, eta erabakiak askoz arinago hartzea. Hala ere, zenbakiak udan okertzen badira, prest gaude, eta nik uste dute ikasturte honetan eduki dugun ikaskuntza oso baliotsua izango dela urrengo ikasturtea martxan jartzeko. Nik uste dute ikasturte honetarako eta datozen 2 urteetarako erronken artean bat kanpora begira gutxienez izan alda, orain arte argi dago ikastola bezala ez garela kolektibo batzuetara heldu, eta horrekin lotuta begiratu beharko dugu azken urteetan egin dugune ibilbidea, eta begiratu, aztertu ondo ibilbide hori, eta aztertuta gero hausnarketa egin, eta hortik aurrera baliobidea jarri unibertsaltasun hori heltzeko. Bestalde batetik, Gasteizko euskal eragileen artean nik uste dut gure lekua definitu beharko genula, eta ezin dugu ahaztu Euskal Herrian dauden beste ikastolen egoera ez dela batere ona, nahiko zaila daukatela, eta berarekin lotuta eta emana daukagun elkartasuna soziala eta elkartasun ekonomikoa adierazi behar dugu. Momentu honetan dauzkagu bai Nafarroan, bai Iparralden eta baita ere Araban ikastola batzuk nahiko egoera larrian daudela, eta gure elkartasuna adierazi behar diogu, uste dut hori urtero. Eta gero barrukaldera begira, azken urteetan aldaketa oso handiak, aldaketa asko eman dira ikastolan, bai batxilergoaren etaparen ezarpenan, bai hezkuntzako metodologia aldaketan eta honen luzapena lehen hezkuntzara,
eta nik uste dute aldaketa guzti horien sustraiak sendotzea nik uste dute ezinbestekoa dela eta erronka polit bat dela. Eta gero ezin dugu ahaztu eta urtero nik uste dut izan behar dugune erronka Armentia ikastolan izan behar dela kooperatibaren izaera, esanahia eta auzolanaren baloreak nolabait indartu gure komunitatearen artean.